Lan ezberdin asko proba nauzen, arlo ezberdinetakoak, eta paroan nintzen momentu beten, aukera bat egiten lagun beteke opotoztena, eta sistemu duen azteko beragaz lanean. Eta hile batzuk inauzen beragaz eta sistemu duen, eta hortik gero opatu duzten erosteko lizentzi eta enpresia, eta hortik egin zen garren autonomo duen. Eta nire konture otsaila batean hasi nintzen. Esperientzia ona, baina egiten da diferentzia, egiten da berentziako garren noten txenean egiten zen nire orduek, askotan, sortzi baino gehiago, baina, bueno, itirazen da jazta. Eta horrein ja, bai fakturakin, bai asesora erbestea, eta ja tema da. Negozio martxan ipintuko urten, gehien kostaetan burokraziko temea. Papeleoa, eta hasiera baten mankomunidera joan nintzen prontetan, aditeri goztien errotara. Errota azkenean laguntasun asko mundozte enpresa martxan ipintuko momentuen, oso gaduta nintzen, eta azkenean asko lagundozte zentretan bidean, edo sentidute aprobete lagundu edo apoioten abela hemen bidean. Gauze asko hori, ez nazizin nik abuz igual nauzen hortuko egitea, eta errota mitatez lortu daz aurrera hortea, kurso bat binbarrezin dute martxan ipinteko enpresa, eta errota mitatez indot. Beste lanetan ikusten dut ez hau zela leku beten barruen sartute, jente askoaz errazionetan zarela, kintzai emuen egon da, ez teko zu jeferik, gauzurentarako eta txarretarako. Nobera topa beharra bebai, gero noberak neurtu alda bebai norarte beharrin guruzun aldozun, eta positiboan hori nobera izatea noberen jefe. Ekintzai izateko errot daukiot bide lagun.